Hogeigarren mendean nahaste handi bat zegoen argiaren izaerari buruz. Alde batetik, gorputzen beltzaren erradiazioa aztertzeko, Plancke proposatu zuen nolabait multzotan zegoela energia. Gero bestaldetik, efektu fotoelektrikoa baita multzoaren irudia berriro berreskuratu zuen edo hartu zuen, eta fotoia edo kuantumetan banatuta dagoela, orduan partikula bezala tratatzea proposatu zuen efektu fotoelektrikoa azaltzeko. Baina gero bestaldetik, aldez aurretik, 19. mendearen amaieran, Hertzek eta Maxwellek egindako lanaren ondorioz, nolabait frogatuta zegoen edo behintzat hala ematen zuen argia uhin bat zala. Orduan, azkenean, zertan geratzen gara? Argia zer da uina, partikula? Bueno, Comptonen esperimentuak bestaldetik, pixka 1992 egindakoa, nolabait indartzen zuen argiaren izaera, partikularen izaeraz. Bai, beraz, hementxe egingo duguna izango da, beste esperimentu bat aztertuko dugu, Comptonen esperimentua, nolabait baita indartzen zuena, esan dugun bezala, argiaren izaera, partikula izaera. Lehenengo eta behin, hementxe dugu Arthur Compton bera da estatu batuetako fisikaria, esperimentu hau egin zuen 1922an, eta beste ikerlariok egiten dugun bezala, artikuluetan argitaratzen dugu esperimentuak egindako lanak eta bar. Eta adibidez hau izan da berak egindako lanaren erreferentzia. Hemen ikusten dugu, hau jartzen du batez ere ikusteko nola erreferentziatzen diren lanak eta artikuluak. Aldizkaria, Physical Review da, gero horrekin batera, hemen dagoen zenbakia aldizkarien volumena jartzen da, eta hause horria. Bi artikulu dira, horregatik hemen berriro jartzen da, 22 berriro da beste bigarren artikularen volumena, hause horri aldea, eta urtea azkenean jartzen da 1923an argitaratu egin zen, baina bera esperimentua egin zuen 1922an. Esaten egin bezala, Compton bera estatu batuetarra da, eta lan pilo bat egin zuen X izpietan, baita fisika nuklearran, izatez berak lana importantea izan zuen Manhattan proiektuan. Izatez berak egin zuen lehenengo aldiz kate fisioaren erreakzio bat. Eta esaten dugun bezala, Manhattan proiektuan parte hartu egin zuen, oda bomba atomikoa eraikitzeko, sortu egin zen proiektu horretan parte hartze importante bat izan zuen. Lehenengo eta behin azalduko dugu zein zen Comptonek garatutako egindako esperimentua. Lehenengo eta behin, X berak, esan dugun bezala, Comptonek berak X izpietan lan egin zuen, orduan, bera bazekien nola sortu X izpiak, eta iturri hori erabili zuen. Orduan, X izpiak erabili zituen, hau da, berak sortutako X izpiak sortzeko tresna hori, eta hemen agertzen da hainbat gauza, molibdenum da erabilitako nolabait iturria izan daiteke, era horretan izendatu dezakegu, X izpiak sortzeko, baina gero pixka bat aurrerago azalduko dugu zer esan nahi duen iturria, X izpien iturria molibdenuna zala. Hemen agertzen da X molibdenunenen lerro bat, X izpien lerro baten izena dugu K alfa, era horretan beraz zehazten dugu ze X izpi motak erabilizituen berak esperimentu honetan. Eta izatez, X izpi horien uhin luzera eta 0.009 Armstrongekoak dira. Orduan X izpiak sortua zeudenean, orduan X izpiak igorri zituen, hemen dagoen lagin baten kontra, karbono lagin baten kontra, eta hasieran zuen X izpioek daukaten norabide honekiko sortzutako 90 gradutan sakabanatutako izpiak aztertzen dira. Izatez, lagin honen kontra jotzerakoan, zer esanik ez, X izpiak igortzen dira, sakabanatu egiten dira, hainbat norabide diferentetan. Eta gero, esperimentuetan norabide bat hartu, eta norabide horretan
sakabanatutako X izpiak aztertu egin zituen. Kasu honetan hartutako norabidea, sakabanatutako norabidea, dispersatutako norabidea da, hasiera norabidearekiko osotzen duen angelu zuzenean ateratzen diren X izpiak dira aztertutakoak. Bueno, orduan hauek eramaten dira, kolimatzen dira, kolimatzailea izango litzateke, eta hauek gero jartzen dira jotzen dute kalzita kristalaren kontra. Bueno, hau kalzita kristala hementzeko da aztertzeko, erabiltzen da aztertzeko, hementxe dauden X izpiek igorritako edo sakabanatutako X izpien uin luzera diferenteak aztertzeko erabiltzen da. Zeka, hasieran botatzen den X izpiek duten uin luzera oso zehaztuta dago. Da justu hementxe agertzen da. Baina, gero, sakabanatutako X izpien uin luzera ja ez dira. Hori da, berak ikusitakoa, ezen hauek, ezen hasieran botatakoa, baizik eta aldatu egin zen, eta aldatzen dira. Eta hainbat uin luzerako X izpiak ateratzen dira. Eta horretarako aztertzeko zeintzuk diren, dauden sakabanatutako X izpi hauetan zeintzuk diren, agertzen diren uin luzera horiek aztertzeko, horretarako erabiltzen da kalzita kristala, norabide diferentetan jartzen da, eta horretan aztertzen dira zeintzuk diren uin luzerak. Eta gero ikusteko, intentsitate, X izpien intentsitatea ikusteko, hauek jotzen dute, X izpi horiek jotzen dute ionizazio kamera batean, eta hortxe ikusten dira, ateratzen diren puntuen arabera, ateratzen dira, aztertzen da, uin luzeraren funtzioan sakabanatutuko ateratzen diren X izpien intentsitatea. Beraz, halako irudi bat izan daiteke. Halako irudia ionizazio kamera honetan lortu genezaken, honen bitartez lortu genezaken halako irudi bat. Hementxe dagoen irudia izango litzateke, hementxe norabide honetan, izan daiteke X izpien intentsitatea. Neurtu egin dezakegu. Eta hementxe dagoen X norabide honetan, X ardatzean daukau X izpien uin luzera. Beraz, pikuak, zenbat eta piku altuago izan, X izpi horien intentsitatea, uin luzera hori, dagozkien X izpien intentsitatea, handiagoa duela, esan nahi dut. Eta, hementxe ikusten dugu bezala, argi eta garbi, bi piku diferenteak ikusten dira. Eta bi piku diferente hori dagozkien uin luzerak diferenteak dira. Lehenengo eta behin. Lehenengo pikuari dagokien uin luzera da 0,060 bederatzi, guzti hause dago nanometrotan dago adirazita. Beraz, ikusten dugunez, hementxe dagoen pikuni dagokion uin luzera da hasieran erabilitako uin luzeranen berdinak ditugu. Hori alde batetik. Gero bestatetik badaukagu beste bigarren piku bat. Eta bigarren piku honi dagokion uin luzera, hause dugu 0,061 nanometro. Beraz, uin luzera handiagoak direneko X izpiak ditugu ere. Bigarren piku hau egotea argertzeak, benetan sorpresa bat izan zen. Eta zergatik izan zen sorpresa bat, ze dispertsio edo irudi klasiko bat erabiliz, argia uin bat bezala kontsidatzerakoan, argiaren uin luzera edo maiztasun zehaz bateko argia bat X izpiak azken finean argia dugu, orduan argia badutu, eta hauek kargatuta dagoen partikulen kontra jotzerakoan, orduan gamitzagoen kargatuta dagoen partikula, hasiko litzateke ostilatzen maiztasun berdinarekin. Eta maiztasun berdinarekin ostilatzean dagoen, kargatuta dagoen partikula batek igortzen du maiztasun horretan eta uin luzera horretan erradiazio bat. Beraz, azken finean, sakabanatutako argiaren uin luzera eta maiztasuna berdina izan beharko litzateken irudi klasikoan behintzat. Baina, Comptonek ikusitakoaren arabera ezen hori. Bai agertzen zala ekarpen bat uin luzera berdinarekin, hau dana. Baina horrekin batera bigarren piku bat agertzen zen ere, eta honen uin luzera diferentea zen. Zergatik gertatzen da bigarren pikua hause, zein da bigarren pikua honen jatorria, hori da berak ulertu nahi zuena. Kasu honetan, aztertzen dira, angelo zuzenean sakabanatutako X izpiak. Zanik ez, hau bakarrik dira,
hautatutako norabide bat. Esan dugunez, X-izpiak karbononen kontra jotzerakoan norabide guztietan sakabanatu egiten direlako. Norabide diferenteetan ateratzen diren X-izpiak aztertu zituen ere, eta hau izango litzateke irudi pixka bat orokorragoa. Berriro, hemen daukagu, lehenengo eta behin, hemen txedago X-izpiak, sorutako X-izpiak, norabide honetan ateratzen direnak, hemen txedugu labigina, berriro, karbono lagina, eta lehen azalutakoak dira norabide honetan angelo zuzenean ateratako X-izpiak aztertzen ziren, eta hau da lehen genuen irudia. Bueno, hemen daukagu beste hiru norabide diferenteetan ateratzen diren X-izpien intentsitatea Windowsaren funtzioan daukagu ere. Adibidez, zuzenean 0 norabidean edo 0 graduko desbideraketan ateratzen diren X-izpiak aztertu zituen, beraz zuzenean sakabanatzen ez diren X-izpiak, esan nahi du, aztertutakoak, eta hauek egiten baditugu, orduan agertzen den X-izpien intentsitatea, sakabanatutako X-izpien intentsitatea olako gauza bat izango genuken, non hemen agertzen den piku honi, piku bat bakarra, kasu honetan bat bakarra agertzen zen, eta piku bat bakarra honi dagokion Windowsera, zen hasieran X-izpiek zituenaren berdina, 0,07 nanometro. Hori alde betetik. Aztertzen badugu 45 gradutan sakabanatutako X-izpiak, adibidez hauek aztertzen baditugu, berriro Windowsa aztertzen da kalzita kristalaren bitartez, eta hau izango litzateke ionizazio kamera aztertzeko, orduan olako intentsitate Windowsaren funtzioan aztertuko genuken. Hemen ja bi piku agertzen direla ikusten da, alde batetik lehenengo Windowsera berriro beti lehenengo pikuari dagokion Windowsera da hasieran X-izpiari dagokion Windowsaren berdina, irudi klasikoarekin aztertu dezakegun, baina berriro ja hasten da bigarren piku bat agertzen, eta bigarren piku honi dagokion Windowsera da hau. Ikusten duzuenez, bigarren pikuari dagokion Windowsera ez da 50 angeloarekin ateratzen diren sakabanatutako angeloan ateratzen den bigarren pikuari dagokion Windowsaren berdina, lehen ikusi dugun bezala. Windowsera diferentea da, pixka bat txikiagoa, lehenagoa, baino txikiagoa. Egiten badugu hause lehen ikusitakoaren berdina, bi pikoiek garbiago ikusten dira, ikusiko lirateken. Orduan, eta aztertzen badugu ja, kasu honetan 135 graduko norabidean ateratzen diren, sakabanatzen diren X-izpiak aztertzen baditugu, orduan kasu honetan ikusiko genuken Windowsaren pikuak eta intentsitateak berriro bi piku ikusiko genituen, lehenengo berriro da hasierako Windowsera berdinarekin ateratzen direnak, eta bigarrena, orain argi eta garbi ikusten direnak, norabide honetan, handiagoa izango litzateke angelo honetan, baino handiagoa. Orduan zenbat eta angelo handiago izan, bigarren pikuari dagokion Windowsera handiagoa dugu. Berriro, hemen azaldu behar dana, irudi klasikoan azalgarria zena, da zein den bigarren piku honen jatorria. Eta zer dela eta bigarren piku honi dagokion Windowsera, zer dela eta aldatzen den sakabanatutako angeloekin. Berak esperimentu hause egin zuen, baina esperimentua egitearekin batera, baita honen azalpen teorikoa proposatu egin zuen. Eta hori da hurrengoan ikusiko.